aukera zongola sartzea lortu deu, eta gero haik erabaki gue atezain jokalari atatzea, eta, bueno, nahiz eta oso ondo defenditu deu, ez? Aurreneko zatia lau eta huts bukatu deu, eta gero bigarrengo zatia beste gol bat sartu deu, eta bost eta hutsekoa, ezta? Oaingo ze 9. postun gaude, partidu bakarra falta zaigu liga bukatzeko, eta saiatu behar dugu 6. postua lortzen, ez? Ez dakik gaur txotak partidu zail bazune etxetik kanpo, ea partidua gatzeun, eta aukera dakeune Agoncillo kontra 6. postu lortzea, ez? Nik uste taula erdin gaudela, helburua nik uste hasieran salbazioa zala, oain dela 3-4 jardunaldi lortu genula, eta azkenen tale honek arazo pila eukitu entrenamendu bai lesiok, eta nik uste balorazio nahiko positiboa dela, ezta? Bai, egi esan gaur, etxeko azkeneko partida genuen da gogokin etorri geha, partion baite genuen, sensazionak inbukatze genuen da bai hasieratik atezen jokalari ataue, partioa arresatzea etorri eta guk jakin izan dugu partio hasieran aurretik jartzea bita huts, gero 3. lortu surten pixkat egin da egi esan partioe aurpegi izan zaigu. Etxeko partidu ondo ataikegu aurrea, jolazture nik uste itxura hona eman deula, baina aurten kanpo onko zein zaigu. Denbora aldi guztien oin arte partioa gara irazi deu, eta nahiz da partio asko aurreko azten bezala irabazten jun da 3 puntuk honek hartzeko aukera izan, azkenen lehengone berdinketa eta kanpon faiatu ino da orduan azkenen erdialden bukatu dugu. Helburua altzan goren bukatzea zen, bageki genuen ze maila engo zen, eta pixako izan zaigu regularidade gehiago aurraxo izateko, baina bintza postuk erdialden bukotare guztua. Urrengo azten deskansoak, baina hemendik 2 astea jolazte dugu, partioa gara gatzegu eta partio batin 3 puntu lortze dugu, 6. o 7. bukatzea lortze dugu.